Gabon bioi, nola ikusi dezu zuek erregearen abdikazioaren kontu hau, gehiago zuen ikuspegitik orain galdera, Adrian? Bueno, nik uste dut abdikazio hori igual kokatuta hauteskundeen kontestua, hauteskundeen ostean sortutako kontestuan nahi baduzu eta zuek aipatu duzuen hildotik, esan. Nik uste dut nahiko nabaria izan dela hauteskundeen ostean, eta bueno, Espainia hitz egiten ari gara eta kontestu horretan, ez da? Azterketa diferenteak egon daizkeleko bakoitzean, ez? Oso deigarri izan dela, zuek arlo horretan edo monarkiaren inguruan komentatu dozuena, hauteskundeen ostean oro har gertatutako. Hau da, ikusita alderdi majoritarioak jasandaben egurra, ez dabe ezer berraztertu programaren aldetik, estrategien aldetik, bakarrik aipatu dabe, gauzak aldatu behar direla, edo PSOEren kasuan, barne estrategia, persona bat edo beste bat izendatzeko, hasi dira borroka horretan, baina aipatu bez ezer programei buruz. Eta, klaro, sakonean, gertatu denaren atzetik programak dagoz, edo programak, edo estrategien atzian dagoen sinesgarritasun eza. Eta, orduan, nik uste dut oso momentu klabea zan behintzat zeozer esateko. Boronate bat adirazteko, gauzak berraztertzeko gogoa, nahia, edo proposamenen bat, esan. Eta ez da, ezer esagertu. Eta nik uste dut sakoneko arazoa hori dela, esan. Krisi oso gogor baten erdian gagoz, krisi hori lusatuko da, krisiari aurre egiteko estrategiak ez dauki inolako sinesgarritasuna, oso antzekoak dira praktikan bat alderdi bat eta bestearen estrategiak, oso nabari izan da adibidez oposizioarekin gertatu da, hau da, austeritatea da martxan jarri zen ari den estrategia, baina aurreko alderdia bai gobernuaren gontzanian, azken fasean, austeritate estrategia martxan jarri zuen, eta orain, badaki, ez da austeritatearen kontzeptua kritikatzen, baina sinesgarritasunik gabe, zergatik, ez da belako zalantzetan jartzen, bat ez be, sistema finanzieroen inguan egidan guztien, eta hori da austeritatearen jatorria. Orduan, esatia, austeritateari ez besterik esan gabe, jendeak konturatzen da horrek ez dakola zentzurik. Horrek ez dako demagogia bat da. Eta, klar, gero hasiko ginak hitz egiten, hori sistema finanzieroen inguruan dauden kontraesan guztiak, eta zergatik, orain arte oso radikaltzat jodiren diskurso batzuk, sinesgarritasun hartzen ari dire, eta hori horretaz hitz egin dugu noiz baita, hemen. Joseba? Bueno, estrategianik alderdi popularra ikusten dut oso ondo kokatua. Azken finean, berakada guztia pasada, nola baiteko errekuperazio batean gaude, eta hor alderdi popularrak saldu dezake emaitza bat. Adibidez, aipatu da, atzo izan zela iragarpena, besteak beste Rajoik asteburuan iragarri zuen bezala bazekilako gaur emango zituela langabeziaren datu batzuk, eta segurtasun sozialeko afiliazioko datu batzuk, eta horrek ere, lagundu zezakela prozesu guztia, hasia izan urtarrilean, edo eren egun. Bai, tamalez ohitura bihurtzen ari da, ez? Estatistika publiko egin aurretik, gobernuak egun bat lehenago datua ematea, ez? Ez zait oso zilegi iruditzen gobernuaren aldetik, baina nola nahi den, alderdi popularak badauka, etxeko lan batzuk egin izanaren, edo track record esaten zaion horren, ez der erakutsi bat. Alderdi sozialista ikusten dut, erabat jokoz kanpo, ez? Eta horrelako abdikazioaren kontu potolo bat, hain azkar egitea, lotuko nuke zuzenean alderdi sozialistaren krisiarekin eta aurrera begira izan dezaken eragin galerarekin. Eta uste dut horregatik pixkat azkartu dutela prozesu guztia. Austeritateaz eta austeritatearen inguruko neurri ez hitz egin dezu, eta badirudi gehiago ere etorri daitezkela joan den astean hitz egin genuen nazioarteko diru funtsak Espainiari egindako gomendioez, bezarena, soldatak jaisteko erreztasun handiagoa, hainbat enpreseri zorrak kitatzearena eta badirudi hildo horretatik etorri daitezkela neurri berriak. Bai, nazarteko diru funtsatik eta Europar batzordetik bebai antzeko mezuak etorri dire, eta batez be, azpimarratu da defizitaren arazoa. Claro, zer getatzen ari da Espainian? Egoera produktibo, egoera industrial, ekonomia reglaren egoera apur bat egonkortu da, edo apur bat hobetu da, baina beti ere defizitik oso handi bat mantentzen, ez? Eta defizit handi horren nolabai hori dabil ekonomia regala elikatzen. Hori oso normala da horrelako finantza krisialdietan, alde batetik zor pribatu azten da jaisten, baina nola mantentzen da oso epe motzera egoera hori, defizitarekin. Hau da, ekonomia elikatzen da gobernuaren defizitarekin, baina hor mugak dauz.
eta muga horiek heltzen ari dira. Pues zorra kokatzen danean enean gutxi gora bera. Orduan, Europar Batzordetik esaten ari da, bueno, ekonomia likatzen ari zarie defizitarekin, baina hori moztu behar dozue. Eta zer gertatu da, justo momentu honetan, PPn beste gauza batzuetan pesatzeria, da, urrengo urteko hauteskundeak prestatzen hasi behar dela, eta orduan, igual, zergak jaitzi, eta Europatik esaten ari da, justo kontrakoa, kontuz, ze ezin dozue politika aldatu, bestela berrio josiko zarie aurreko gara. Bai, zerbait. Bai, bat nator, gakoa hauteskundeetan ikusten dut, ez? PPek badauka, akaso, zergak jeisteko nahi bat, edo nolabaiteko bete behar bat, edo konpromesu bat, baina egia da, zikloak gora edo bera egin, estatuak diru sarrera egonkorrago batzuk ziurtatu behar dituela, horrek eskatzen du, esate baterako, zeharkako zergak igotzea, beza izan liteke erregaia, izan liteke argindarra, izan liteke etxebizitzan jabetza, nahiko neurri regresiboak beti ere, eta Rajoyk hori dauka mai gainean, ez batetik badaki horrelako neurri batzuk hartu beharko dituela, berrindartzea ez delako izango gai defizita bere onera ekartzeko, baina hori egiteko unea ez datorkio bat egutegi elektorala. Nik apostu ingo nuke horregaz, Rajoyk emetik eta urte batera, troikak eta Europar Batasunetik eta FMItik etorri zaizkion gomendio horiei uko ingo diela. Ze, bueno, degindozak esan zuen, bai eurek gomendioak egiten dituzte, geu bai ala ez geurearen arabera. Espainiko kate baten justo hori izan galdeten ez da, zein godun alderdi popularrak urrengo estrategia zain izango dan, eta, bueno, bereek irabazletat, ematen zuten urrengo hauteskundeetan alderdi popularra, eta esaten zuten 2016an benetan hartuko dituztela orain arteko neurri zorrotzenak. Osako sari bauta. Neri, igual, ateako naiz beste adar batetik, baina neri honego gorazi baitere Gipuzkoan ikusten ari eran borroka fiskala, ez? Eta adegiren posizioa pixka bat enpresen gaineko zergak jeiste horrekin, eta, bueno, egoera nola dagoen, ez? Eta azkenean batzordetik eta FMItik eta esaten ari diren mantentze horrek, Rajoyren gogoekin eta alineazio hoiekin nola ematen diren, eta, bueno, nik uste hori ere ikusten ari gerala gurean, beste aktore batzuekin, baina, bueno, saiakera horiek ere gertatzen ari direla, ez? Aurreko gurean komentatu genuen justo nazioarteko diru funtsak bidealitako mezuan zegoen oso kontzeptu importante bat. Hau da, gai horietatik aparte, esaten ari izan, aztertu beharko litzakela errentagarriak diren enpresei zorra barkatzea. Eta kontzeptu horiek oso importanteak dira. Oso importanteak dira, lehen esan dugunagatik. Beste kontestuetan, ez dakit esker muturrekoa edo muturreko planteamentoak edo planteamentutzat hartzen zirenak, batzutan, beste arlo batzuetatik batatoz, ematen dago nargarriak bihurtzen direla. Orduan nik uste dut, horrelako kontzeptuak kontutan hartu behar dila, ikusteko zein punturaino alderdi majoritarioak erabiltzen ari den kontzeptuak, zein punturaino diren logikoak, ala benetan jokuz kanpo jokatzen ari dire puntu baten. Bai, hemen zerbait? Gainera, lehen esan dugunarekin, monarkiaren oinordetzarekin, zer ikusten dio. Nik pentsatzen dut, honek ura da dela, etorriko da errege berria, olatua, azikratik hartzea, eta, jenderen artean izatea, hori nola beraite izan zen transizioaren ez dakizet, bera izatea krisiaren, ateratzearen islada. Eta, bagien, momentua, lehengune esaten genduen hemen, igual ja, rebotea egiten dozunean ja, belota bakarri doi egora, ez da. Baina nik ez dut ikusten Rajoy emetik datorren urtera jakinde Madrileko alkatetza galdu dezakela, Madrileko komunidadea, Valentzian zen arazoeteko zen, austerizio horrekin jarraitzea. Nik uste dut beren politika asko malgu izango dela, krisitan izan behar den politika fiskala ipiniko aplikatu beharko duela, baina batez be, bere jendia, bera bozkatzera juteko. Berenak gilditu dizerun etxie. Beraz esan aurkeztu hauteskundetara horreko alako diskurtzoatik, eta haren egunen Bilboko ganberan, Beitz jauna, munduko bankuan kontseileri nagusien esan, berak esaten eban, egin behar zana zen hori, politikaz de estimulo, justo kontrakoak. Eta maitik eta urte betera, jakinde azkenean lurralde... Edozein kasutan, zigor, estimulo politikak egin behar direla, krisia martxan jarritzenetik, batzuk austeridadera jo, eta beste batzuk esaten dute, justo kontrakoa. Aginduz, baina esaten dagoen, horrek aginduak
gomindioak direla. Lehen aginduak ziren, orain dira gomindioak. Zergatik, bakoitza berena defendatu behar dagoelako. Batzuk gura dabe izan Europan komisariak, eta beste batzuk gura dabe Madrileko alkatetza mantendu, eta beste batzuk Valentziako gobernu mantendu. Eta horrela jarretzen badabe, galduko dituzte. Bai batzuk bai besteek, ze nola egongo diz beste gehiengo posible batzuk, lehen, Donostin baten batek ja zenbakia egin dekoz, eta batuk eta egin jabe bai, nola etorreko diz beste gehiengo barri batzuk, PPek eskuineko alderdi bakarra da, baina behar duena da eskuineko berri bozkatzea. Eta eskuinekoak beren botante propia, bere soziologiki, berana direzena, berana bozkatzen juteko, halako fiskaliade malgu bat beharko dau. Aipatu dezulen, eta izula bat ere gustatzen, langabeziaren datuak ateratzen diren aldero, 2 edo 3 egun lehenago gobernuak datu haien berri ematea, orain honetan berriz gertatu den bezala, asteburuan entzun nion Rajoyri esaten, bai langabeziaren eta baita segurtasun sozialean izenda emandakoena. Edozein kasutan minutu bat hartu dezagun gaurko datu horiek aztertzeko. Oso baikortzat jo dira orokorrean, ez dakit hain baikorrak diren. Bai, esango nuke baikorrak direla, baikorragoak Espainian, Hego Euskal Herrian baino. Langabezia erregistratua, langabezia neurtzeko modu bat da, eta biztan da bera egin duela. Gutxiago igo da kotizatzaileen kopurua, ez da? Eta gaina kotizatzaileen kopurua iazkoarekin alderatuta pixkat begira jardun dut, eta atentzioa eman dit, 3.000 kotizatzaile gehiago daudela bataz beste Hego Euskal Herrian iaz baino, ez da? Maiatzarekin alderatuta. 1.600 gehiago Gipuzkoan, 1.600 gehiago Nafarroan, Bizkaia oraindik ere kotizatzaileak galtzen ari da, eta Araba hortxe da bilez. Nik uste dut, ia 1 milioi bat kotizatzaile izatera iritsi zela autonomia erkidegoa, orain 880.000 ez da iristen, horrek ematen digun neurria, 3.000 igota ere nolako bidea daukagun oraindik aurrera egiten. Aurreko mailetara iristeko, Adrian. Bueno, nik uste dut, balorazio bat egiteko orduan, hilabete konkreto bateko datuak astuta, edo kontestuan kokatzeko apur bat, ikusten ari gara, dira hilabete batzuk, nolabait garapen edo bilakaera baikorraz, alde batetik, eta aldi berean dira hilabete batzuk erlatiboki estatuan baino bilakaera txarrago daukaguna. Orduan, nik uste dut, kontestu hauetan hori izanlikeen referentzia oso importante bat. Batez be, gerora begira gertatuko dana aztertzeko orduan, nazioarte mailako evoluzioa kontutan hartu behar dugu, hori ez dago gure eskuetan, baina kontestu hauetan oso importante da konparazioa, ez da? Hau da, besteekin alderatuta, apur bat, hobeago edo txarrago mugitzen ari gara, eta horrezatik, prinsipioz, gure aldetik ikusita ez dut uste oso joera positiboa danik. Ez dakit abdikazioaren kontunek beste irtenbiderik baduen iruditzen zaizuen. Gaur Izquierda Unidako Zentelak esan du referenduna legala dala, posible dala, eta emendakin aurkeztuko dutela kontsulta bat egiteko. Edozein kasu. Gero, ez dute babestuko. Eta hola segeratuko da. Eta egingo balitz referendum bat Espainian gaur egun monarkia eta errepublikaren artean edo kaiolarak. Euskal Herrian ere ez dakit zenbat errepublika zale den, gaur irratian entzun dut bat Juan Carlos Lelenaren aurka hitz egiten zaten, ze guk gure errega izan genuen. Eta horrekin uste dut nahikoa esan da dagoela. Impresio. Nik uste dut Lehengo Rajoyk argi esan du oso argi, eta norbait ez zeroin nahi barin badu badakiela zer egin behar duen, legea aldatu. Oso ondo, eskerrik asko. Konstituzioa. Bai, hori da, oso ondo, eskerrik asko, eskertzen da. Bigarren, zuk plantatu duzun galderari esanez, hori, politika fikzioa egitea da, baina urte asko dira monarkiaren inguruan katekizatzen jendea, eta nik ez dakit horrek ze ondorio izan dezakeen, ez? Hor badago, nik Twitterren irakurri ditut horrelako baita ere, hausnarketa interesgarri bat, bere burua Juan Carlistatzat definitzen zutena, esaten zuten, ni naiz monarkikoa, ni Juan Carlista naiz. Hain nola ingo dute trantsizioa felipismorantz. Badakigu felipismoa ere Espainian beste gauza bat izan dela, bai. Orduan, kontzeptua bera, ja ezaguna da, ez? Baina, hor ere, horiek republikanismoara eroriko dira, edo ja monarkiara zuzenean jauziko dira, ez? Hori, referendumena hori bai politika fizioa dela. Barriro be, oin dela 2 igande gertatu zena ikusita beldurra egongo dela. Oin inork ez da, oin boteran dauzen alderdiak Espainia ez da, gure hauteskundirik egoterik, egongo direzen gehiengoak oso kontrola gaitza direzelako.
Atzo jende asko ikusi izan Espainiako estatuko kaletan, eta ez ohiko plazatan, Euskal Herrian ere bai, baina Espainiako estatuan ez ohiko plazatan bakarrik ez, Madrigo Solen bakarrik ez, atentzioa eman zian, Alicanten edo Murtzen edo Zaragozan edo Leonen, jende asko bildu zala, bazirudien, edo impresioa izan duen nik ez dakizuet, inoiz baino gehiago atera zala kalera aplikazioaren. Kontuak eskutuan egon diala, baina, azken denboraldiko ez dakit aserrearekin edo, horrelako ez dakit, mugimenduak edo aldarrikapenak indartuko diala, eta ez dut uste bi edo hirugunetako laujipiren akampada bat denikan, hortik arretago jango dala. Bai, banda, eta nik uste albiste hona dala gainera, jende ateratzea, bere bandera republikarra hartzea, edo daukion kartela, gure ikasleak atzo goizean berria jakintzutenean. Lopezi ez zaio gustatzen deiadarrak eta kartelak ateratzen dituen ezkerra ala esan du. Baina Lopez ezkerra alda. Gaur irratian entzun dut bai. Lopezi ez zaio gustatzen ezker hori, ez dakit zer dan, hori esan du. Atzo gustatu zitzaidan hemen bideialdi egon zian, eta eztabaida egon zen, beti bezala. Katalunian deia egiten zutenen, esaten zuten behiratu. Nahi da zue, Republikako banderakin etorri, nahi dozu esteladakin, nahi badezu ekarri bandera anarkistai, eta ez dakazuen nahi banderak baita ere. Hala egin zuten deia Katalunian. Lehen galetu diot Juan Carlos Izagirreri, baina nola iritsi Euskal Herria momentu historiko honetara zuen ustez? Orain dela 40 urtekin konparatuta? Nahi desunakin konparatuta. Hau da, nola iritsi gara, hainbeste aldarrikapenen ostean, iritsi gara momentu honetara, etorri da erregetza aldaketa bat, seguru aski orain arteko estatu ereduari utziko diona, eta nola gaude? Nik uste egituratuta gaudela instituzionalki, horrek ematen digula presentzia bat, eta ez dela gutxi, eta ikusiko dugu igandean ze erantzun ematen diogun abdikazioaren berri honi ere bai. Horrek ere ikuiko du bere oihartzuna, eta pentsatzen dut hausnarketarako ere emango duela, ez? Ez dakit hori bai izan dara kasualidadea, ez dut uste inork klabe horretan pentsatuko zuenik Juan Carlosek ez behintzat, erregeak esan nahi dut. Baina, tira, nik uste herri bezala erantzun bat emateko eguna dala baita ere. Bai, Eider, nahi dezuna, egoain dela 40 urte hasita edo hori zagoetan. Ez dakidala, bai, gauzak aldatu da, azuk aipatu zu egiturarena. Egun hauetan pare bat aldiz edo 3 aldiz edo gehiagotan galdetu dut, ez da abdikazioa, ez da izango, beste zehatzu izan zen abdikazioaren, denbora asko pasadala iruditu zaitu. Edo zen kasutan entzun genuen mas esaten, berari berdin zitzaiola errege bat edo beste bat, berak berresten zuela bere galdeketa segunetan izango zen. Katalunia iritsi da horrela. Eta ondo, gaizki, ertain iruditzen zaizuen, batzuri ondo, beste gaizki irudituko zaie, baina horrela iritsi da. Euskal Herrian nola iritsi da momentu honetara? Nik uste... Eragiten dion momentu historiko honetara gustatu edo gustatu zezuk esan dezu, ez zure etxea, ez zula sentitzen zure erregea, baina eragiten... Gehu urrera gabiz, gehu deltu zego momentu itxalopentzu baten, nun... Orduan bat zatoz Izagirre alkatearekin eta bere mitinarekin lehen esan dezu. Mitinarekin ez, baina gauzak onerako bidean dauzela ziur baietz, eta herri honetan ditugun arazo asko eta asko gainditzeko zorian gauzela, bai, basoetan egindako atxiloketak salbu, eta bat kanpotik kontrako bidea jorratu nahian salbu, nik uste dut, momentu hona dela, geure bidea geu gehitzeko, eta akaso maseri tokako jakoin Bartzelonako konde berrian eukitea. Beste zerbait erantzun nahizuek? Atzo Arriagan zegoen jendea oso jende gaztea zen. Eta horrek esan nahi du, nik ez dakit oraingo errege honek, baina bere alabari begira, aurrera begira, monarkiak bere burua saltzen zaila daukala benetan. Orduan ez dakit lehenago edo berantago, baina izan liteke aldaketari. Edozein kasutan izango ditu komunikabide asko laguntzaile? Bai, baina inkestetan agertu den monarkiaren popularitate galera hori ere, nik uste dut nabarmenagoa dela oraindik ere gazteengan, eta horrek aurrera begira itxura txarra. Abdikazio kontuenekin beste gauza bat konpontzen du, ezta? Cristina eta Elena da inputatua dagona, ezta? Cristina hori da. Cristina errege etxetik kanpora gara. Biak, bai, baino besteak ez zeukan arazo nabarmenik. Bukatzo kafe garaian denok helenista deklaratu genuen gure burua, eta garai batean karlistadak bezala prestengo gineke Helenaren alde dagokiguna emateko baita. Zuek ze kafe hartzen duzuen. Berrogei urtetako zergaitik esan dizuen, eta esagerazioa da garaiak aldatu dialako. Baina nik uste dut oraindik ere
Euskal Herrian eta abertzaletasunari begira, gari hartan hitz egiten zanez, hausturaren aldekoak eta erreformaren aldekoak, oinarrian edo filosofian ere horrela jarraitzen dutela. Bai? Hola, raro behiratu diozu? Ez beste ikuspegetetik izan dago nengoen, ekonomian lehen baino askoz despistatuta gago zala nire ustez. Nola kokatuta iritsi gera momentu honetara ekonomikoki nik uste dut oso despistatuta. Baina, hitz egingo dugu horretaz. Hitz egin izan dugu gai honi buruz, eta zuri iruditzen zaizu despiste handi xamarra daukagula. Bai. Ez dakit momentua den horretaz. Bai, 2 minutu bauzkazu. Bai, bueno, enbestetan hitz egin dugu, ez da? Bueno, hiru arlo diferenteak egon daitezke, baina guretzat importantenak diren arloak albo batera utzita, eta gure estrategiak definitzeko orduan gabiltz etengabe Madrilera begira, onerako edo txarrerako, ez? Esateko gustatzen jakuzala, edo ez gustatzen jakuzala bertatik ateratako mezuak, baina etengabe horretaz bizitzen, ez? Eta dize estrategia propioak definitu barik. Ordan nik uste dut, 80etan eta 90etan oso eraginkorrak izan ziren estrategiak, nolabait iparroiek galduta edo erdi galduta ditugula. Eta berreskuratu beharko lileak edaiek, edo beste berri batzuk? Neurri baten bai. Makina errementari buruz ere bi hitz bai? Bai, bitzera ipatu beharrekoa sektoreak daukan garrantziagatik, eta 2 urtean behin delako, eta hor ere igartzen delako errekuperazio bat egon badela, ez? Eta, bada sektore berezi traktore egiten duen horietako bat, eta bintzat horra aurpegi alaiagoak ikusten dira duela 2 urte baino, ez dakit, 40 urterekin alderatuko bagenu zer. Eta oso goi mailako teknologia, eta beste mugimendu bat duela 2 urte igerrietzena. Bai, hor, nazioarteko diru funtsak eta Europako batzordeak emandako gomendioetan nik uste dut Euskal Herria ez dela bete-betean sartzen, ez? Gure arazoak apur bat ezberdinak direlako, eta horra aipatzen diren soldata jeitsi eta zeak, turismorako eta oso ondo egon litezke, eta hor badago Espainiaren errekuperazioaren arrazoietako bat, baina guk geure bidea egin beharko genuke. Baina oso sektore garrantzitsua da, alde horretatik, oso sektore estrategikoa, baina oso sektore autonomo. Hau da, bere bilakaera ez dago lotuta ez Euskal Herriaren bilakaerarekin eta ez Espainiaren bilakaerarekin. Orduan, gai da bere kabuz bapatean oso ondo juteko, naiz eta inguruan ez hobetu, hori kontuta hartu behar du. Naiz eta ingurua ez hobetu, ez du ezer kontagiatuko, ez du ezer kutsatuko ingurua, zerbait kutsatuko du. Oso gutxi. Epe laburreko mugimenduak gertatzen dire, nazioarte mailako eskaera demandaren arabera. Adrian Zelai eta Joseba Barandieran datorren azten ikusiko zaituztet. Dana ondo baldin badata zuri katarro hori sendatzen baldin bat zaizu. Felix Arrieta, Eider Alkorta, Zigor Urkiaga eskerrik asko gaur gauean hemen izateagatik, mila esker. Jaun Andreok, mila esker izan diguzuen arretagatik, bihar betiko orduan, giroa pasadanetik betiko ordu bilakatu den arratsaldeko 6ak 5 gutxitan hemen izango gara. Gure esku dago ekimena atera da gaur, bai arratsaldean bai gauean ere. Bihar izango dugu Angelo Ierbide eta Zelai Nikolasekin gai horren inguruan apur bat gehiago hitz egiteko aukera, eta badira gauza praktiko batzuk egun horretarako ahaztu behar ez direnak edo ahaztea nahi ez dutenak, eta hoiei buruz ere galetuko diogu txakurra lotuta, txapela buruan, eta hainbat honelako kontu besteak beste. Zuen zaintzago era egunero egoaten garen bezala, mila esker.